¡Ay! ¡Ay, Ramoni! ¡Ay, gaitzen ese ondo! ¡Bai! ¡Ondo, eh! ¡Korrika indageo ze ondo, eh! ¡Ondo! ¡Bai! Nola, eskertza nik, boa! ¡Uen ulertza izutu hain, eh! Bueno, ez pentsa, eh! Ulertza izutu, hau, ondo! Nio, pentsa, eh! Zenba jende, eh! Oain nion, ba, korrika bala eta ez tala, ez dutela euki, hola, bos minutu hola eoteko. Ja, nervi jokine, bai. Nervi jokine. Hangabe. Oh. Asi aurretik gara gongo zia, porque dena ondo, Euskal Herria oso azuri begira. Ba, boste hule nago balko jean atea, eta hau noiz datorren. Haber noiz datorren, orgendia, baina gara antolakuntza nibili diana. Bueno, nik hor, beti galdetzen, furgoneta horrek, Autobus magikoa ematen, bai, furgonetak. Bai, dora emonen onora da, zea poltsa hau, eh? Hoi da. Benga, pertsona katatzi jortkan, benga, eta benga, eta benga, eta benga. Sartzen ikusten juzu ateatzen batzutan, ez? Zaten zuen jau zen lio, goxotasunia. Ate horrek. Eta horre ongo, ja. Gero, gidarik bat baino gehiago ongo, ha? Hombre, pentsatzet, Ze aekako motibatu hauek, daidia, zea, Funda o kateter bat jarri hor azpikaldian, eta benga orduk aurrea, benga orduk aurrea. Euskararen alde, Euskararen alde. Sondatuta Euskararen alde. Hombre, estu bere. Deskantxo guare. Estu bere, euskerak, hombre, noski. Bai, Beharrazkoa da. Bai. Bino, jende horrek, ala ere, oi, eukiko ditu, ez? Osa, bere lan baldintzak eta sindikatuak hor, sartuko ja furgonetan, ez? Okay. Aber, zer da, nahu, ez? Kopiloto hori ere. Motibatuta jutea? Hombre. Bentanilla hola jetxita. Burua ez, gorputz osua ateatzeu. Hombre, dago beste bat furgonetan dala kopilotuai hankak heltzen eoteko. Eta batzutan, ja, ba, iten barrido, eta horretu, ama! Altaboz, giza altaboza. Giza altaboza. Hor, buia itizu, hor karreteran zaude eta bapatian, korre kamata! Eta ez dut zu, banekin! Karo, horren zaren den. Euskarrik asko, baina banekin. Baina, hoi da emozioak eta ite. Oai, ordu, bueno, bartxa dakau, pilotua, kopilotua, hankak entzizkion. No, janaria prestatzen egon goa, hor norbait ere, porque bakizu Euskal Herriko furgoneta guztik zukalia eta hoiak prestatzen olakoa gea, Katerina, maizea, Katerina. Katerina, ez? Gero, alpini juteko prestatuta gaude, ordu, furgonetak, non nahi zukaldiakin, o batzuk jakuzita dena, Hor problemaik ez dakau. Ordun, ja, hortxe dakau zukaldari ere, fogadera barrut, ondo. Geo, bizitantiak. Baitare, sartutatea, herrengakoitzian. De guai, ez, argazkin ateatzeko, baina, kago, zeintzu daude hor, argazkin, kazetarik. Boa! Uilana, kazetarik. Uilana. Benga aurria, benga atzea, benga gora, benga bera, benga kamara hartu, kamara jetxi, kamara... Zehaztu, bueno... Gaina kontraplano, pikau, anistazuna, zenitala... Anistazuna behar dut, justo hor... Badatoz, hor... Adintarte guztikoak, badatoz hor... Bia, jubilatuak erosi dute... Bera, erosi du... Ez da gize... Elkartea, buah... Portadan jartzeko, kontraportadan... Borraren horrin... Bai... Bai, bai, txakurra petuakin! Uoooo! Oida. Hauek, naro agirren entrenamendua jasoko zuten. Hombre. Zortaka, pin, pan, pan, gora, jera, jetxik. Horre ere sindikatuak hortan, hombre. Jende honek ere, oza, porque eskubide, langile guztien eskubideko bermatuak. Nik uste, ikusi izan detela. Langileen eskubideen alde, guain, korrikan, ez dira egongo jendea, hola. Asegura utatatzen. Hombre. Nik uste izan det, baten batola furgonetatik erortzen, Oh! Kamara eta guztie. Claro. Oi, ba, baja. Kamara, seguro, aseguratuta. Claro. Eta hori da, enfermedad profesional oitakua, Hombre. Gero, hortxe daude ere, seguridadia, oartzainako, nola, jendia pixka. Porque, kau, goaz denako, euskararen alde. Eta erintzai zu dena, Norbait zapal, badaude hor, runner batzuk, berdintzaiela, Umia zapaldu behar bada, umia zapaltzen, Zer, ni banoa, eta eskerrako, Zitzu zuzuk ezagutuko horakuak, Ua, Hola, korrik entenda. Baina, eske, altzaioiek batzutan ebai pasaiteia, Ze, hola, hankatxo bat aurrean jartzezu da hor ateatzea. Ja, segitxokoa! Baina, karo, porque plastikoak eta zertako, plastikoa. Oire, horri, buelta pare bat eman beharko dugu, plastikoa. Bat ematek zurra pixkat handila balimaka, ze atzea jun bardo, pasaite ulako. Bueno, pues atzea jo jarri jo. Ba, euskaldunak. Sudurru ziak. Ziak esateo, mendu egeala. Esanak esan.
Bueno, orduan, jende asko do, eta hondik faltako zitezkigun, hor. Baina denak beharrezkoak. Beharrezkoak denak. Hori, ba, eskerrak eman beharrezko dugu. Eskerrak, bai. Eskerrak, eskerrak, han, xa, lanian da, uain, gero esan zizu egu, xa, lanian da, eskubidei gabe, protesta intazu, Oingo dugu, beste korrika bat protestatzeko. Bueno, itxuta. Itxuta gaude, dakizu, dena prestatuta, gau. Autobusak emoitzeko ez dakagu problemik. Oi, ondo, ondo antolatuta gara, herri antolatuta gara, protestarako txapa jatzeko ere, bai, orduan, bueno, ba, uste denak aipatu ditugula, ez zeurin nik esetze, jende asko denak, gara, zirkuitua, nortiteu zirkuitua. Antolakuntzakuak, dena, baina, zenbadia, da zenbadia. Petuan diseinua, oire, norbait egin hau? Zenbadia jende kartzen parte. Abestia, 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 abestia. Deskiratzen azea Fermine furgonetan da. Furgonetan do, hor, mademoiselleekin da la furiakin, hor. Eta bapatean, zuk uste zuzenian, porque hemen olagea. Guri enlatatuak eta etzeski gustatzen. Zuzenian, Fermine furgonetan do. Oita. Hombre, eta mademoiselle, eta la furiakin. Eta penak. Denak. Eta Xabir Amuriza. Amurizare antxe edo. Eta oskorri guztiak. Hande, antxe. Kanta guztik indituen jendiare, horrengoa. Antxe furgonetan do. Orkesta. Orkesta osoa. Furgonetan. Ta, ze esatizut, Ramoni? San. Aurten gure sartuko gara. Hombre, hori esan behar nizun. Hor, bera, nik uste izan daitekela hori. Haber, zu edo ni, lortzen du furgonetan hola hankar jarri eta argazki bat. Zua, izia. Hemen, erronka botatzen? Ez esan erronka, banu joala, Bueno, baina igual, a ber, bale, igual elkarrekin, Ea, lortzen deu, furgonetan sartu. Sartzea, bueno, deklina bideak eta, gizu, tarteka. Orduan, da, erronka, gure erronka. Aurtengo, korrika amaitu baino lehen, Furgonetan, Ramon eta Loitzune, han. Furgonetan, Ramon eta Loitzune, han. Buau! Hortako azken bar da korrika, Bai, Euskararen alde, bai, baina guk erronka herri honekin, plus, ba, buau! Baina makilak. Berotzea, baina Ramoni berotzea, zebestela ezkia iritsuko. Bai, guain bai, guain bai, guain bai, piztu zait. Venga, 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 guazen, bai, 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 bai,